Egun batean, Roger bere txakur Pongorekin parkera joan zen. Bertan, Anita eta bere txakur Perdita ezagutu zituzten. Roger eta Anita elkar maitemindu ziren, baita bi txakurrak ere. Elkarrekin bizitzera joan ziren. Denbora aurrera joan ahala, Pongo eta Perditak txakurkumeak izan zituzten. Txakurkume zuri beltz pila bat jaio ziren. Zehazki esateko, 101 dalmaziar txiki izan zituzten. Denek, au, au, egiten zuten, jolastu eta jan nahian. Ai, zer omena! Hortik gertu, Cruella de Vil izeneko emakumea bizi zen. Cruellak gustuko zituen larruazal zuri beltzak berokiak egiteko. Eta jakin zuenean 101 dalmaziar zuri beltz jaio zirela, honako hau esan zuen. Txakurtxo horiek nireak izan behar dira. Haze beroki dotorea egingo dudan. Gau batean, Cruella de Vilek ordaindutako 2 lapurren laguntzaz, txakurkumeak lapurtu zituzten. Kamioi batean sartu eta Cruellari eraman zizkioten berokiak egiteko. Etxea triste geratu zen, isilik. Roger eta Anitak etzekiten zer egin. Pongo eta Perdita oso triste zeuden. Baina ez zuten amore eman eta beren txakurtxoen bila joan ziren. Kalera atera ziren eta bilatzen aritu ziren, gau eta egun. Bilatu eta bilatu aritu ondoren, txakurkumeak aurkitu zituzten. Txakurkumeak beldurtuta zeuden, baina gurasoak ikustean oso pozik jarri ziren. Guztiak elkarrekin ihesean joan ziren, baina Cruella atzetik zuten, harrapatu nahian. Halako batean, txakurtxoek ideia bat izan zuten Cruellari ziria sartzeko eta alde egin ahal izateko. Ikatz beltzez zikindu ziren, beltzak bihurtu arte. Horrela, Cruellak ez zituen ezagutu. Cruella de Vilek, txakur beltzak ez zituen ez nahi, kotxea hartu eta ziztu bizian abiatu zen 101 txakurren bila. Hain azkar joan zen, non kriston istripua izan zuen eta ez zituen inoiz gehiago aurkitu. Pongo, Perdita eta 101 dalmaziarrak etxera itzuli ziren, lasai eta pozik.